Eguneko joaten zerbait. Asteburu bat, non Zama doinu zarindu jaialdiak bere 10. eta azken edizioa izango duen, aldaketa handiekin dator, azkena izanik. Aurre ikusten dugu, asteburu osoan zehar, 150, 160 pertsona egongo direla auzolanean, eta hori ere bai nik uste dut esateko modukoa dela eta eskertzeko modukoa ere bai. Gutxi batzuen artean hasi ginen honi buelta batzuk ematen, eta 10 urte ondoren esan dezakegu herrian sustraitutako ekimen bat eta proiektu bat izan du dela. Zama arinduko algenuen. Ustot herri honek badukola horretarako joeria eta badukola horretarako itxuria, eta politxa da, elkartzen zara, herria egiten da, eta bai, eta gustora ibiltzen gare, egiz esan da giro oso politxa dau, eta kriston farra botatzen ditugu, eta laguntziaz aparte, gero oso ondo pasetan dugu, egiz esan da. Aipatu behar duguna da, datu esanguratsuek nabarmentzen dute herri honetan Zama nolakoa izan dudan, eta 1975 urtetik oso hilabete gutxitan egon da etxarri preso edo ieslaririk gabe. Ez bakarrik hori, jende 35 etxarriak pasatu dira espetxetik 50 urte hauetan, hainbat eta hainbat torturatu, Peio Marinelaren haimaz espetxeak hil zuen 1993 urtean. Adierazten duena da nolabait zenbaterainokoa izan duen herri honetan Zama, eta esan dezakegu urte guzti horien ondoren pixkat Zama hori arintzen joan dela. Beste nolabait ere etapak iste joan gara, atzean utzi ditugu isolamendu ziegak, atzean utzi ditugu urrunketa garai horiek, eta herrian ere bai, arindu da Zama hori, ez? Badakigu oraindik arindu beharreko Zamak badaudela, ez dugula behin betiko Zama hori arindu, baina egia da urrats garrantzitsuak emanda gauden egoeran, ez? Hori alde batetik eta beste batetik uste dut, proiektuek ere, jakin behar dugula merezi duen bezalako amaiera bat ematen, proiektu hau oso emankorra izan du da etxarri bezalako herri txiki batean. Hortaz, Zama arindu da, hori izan daiteke arrazoi bat, baina beste bat ere bada, uste dugula, zapore onarekin bukatzen dugu, uste dugulako 10 urte hauetan, benetan arindu dugula Zama, eta beste modu bat izan dudala nolabait ere adierazteko herri honetan dagoen behar hori, ez? Konponbidean jartzeko behin betikoz gatazka honek utzi dituen ondorio guzti horiek, eta norabide horretan gure herriarentzako eta etorkizunari begira beharrezkoa da preso ieslari eta deportatuen aferari konponbide justu bat ematen. Izan da, herrian igual egon den, Zama horren arintzea, musikatik, sormenetik, ez dakit, nik uste dut askotan errazagoa dela, niri behintzat erakargarriago eta egiten zait. Gai horiek igual musika eta sormenarekin lantzea, eta niretzat horren parte izatea suposatu du, horri aletxoa ematea, eta gero herritik eta jende asko parte hartu duenez, hori ere lantzea, ez? Bai, eta ikustaraztea agian ikusten ez diren gauza asko, ez? Zama horrek dakarrena izendatzea, eta gero kulturaren bidez barruraino egite horrek, niretzat izan da oso ederra parte hartzea atretotik gainera, ez? Bai. Gure alorra hori dela. Poltsa handiegiak hurbiltzeko maite urrunduak, motxilak eta zakuak, Zamak banatzeko ehunduak. Eskertzekoa ere bada, 70 abeslari horiek ona nolabait ere borondatez ere egin duten ahalegin hori etortzekoa. Eta 10. Zama azkena ilusioa hondekin egia esan, lan pila bat egin da, egia esan talde guztiak, hau dena bateatzeko. Pozik alde batetiz horrek esan nahi du Zamaren helburuak bete direla edo betetzear daudela, eta penaz horrelako jaialdi erraldoi bat eta hain elegantea berriro ikusiko zugulako. Argi geratzen da, auzolanean eta jende guztiaren artean, apostu handiak egin alditugula. Plazer bat, hemen azken edizio honetan parte hartzea. Guretzako plazer bat beti
borroka honi aportazio txiki bat egitea. Aldatetik jenderekin akartzeko gogoz, eta uste gainera sekulakoa antolatu dutela gaur hemen etxarrin, ikusi dudanez, eta uste dut gauza politxaterako dela. Eta bestetik, ziklo baten amaiera, eta horre dakarren guztiarekin ez, obako anabasa bat sentimentala. Baina, uste dut egun berezi izango dela gaurkoa, eta jendea behintzat unkituta eta aldatuta aterako dela hemendik.